Oso garrantzitsua dela, ez gelditzea haizia barruan. Lurrak ez da gila hemen barruan haizia dugu. Horregatik oso ondo sakatu behar da, porque haizia hartzen badu eta pizka eta hau indijako ere bai. Horregatik nozu eta haizia hartzen badu barruan, hilitzen da seguru da. Hola, eta oso prensauta gelditzu bida lurra, ondo gerten nahi. Hau dira sustraia, bale? Hau sartu behar da lurran. Entzun danak, gero galdetuko dizuet, Osea, entzun ondo. Gero, hau sartu behar da zuluan, eta gero lurra gainetik. Lurra zapaldu behar da poliki, porque ezin du aire sartu barruan. Bestela, sekatuko da.